Kaixo, ni basamezideen printzesa horietako bat naiz. Egun batean gaztelua alde batera eta mundu zabalak ezagutzera etorri nintzen. Horan ikusiko duzen, antzerkian bostan hori bat kontatuko duzen zer gertatu zera. Txalo gero bat. Bainekatutan dagoela. Iristean bali bat hartuko dut, oso zekitena konta. Ni berri izatela joan nahi. Ni berrizi apage gengo, dosa hori nago. Zerrin, temokatu da duan, nigo bat. Opi. Aiko, Gatoz eta normala da miteko zuten etortzea. Lanet, mentien aritu gara eta. Normala, dena da normala etxonetan, Maripurtzi! Zatoz, garbi ezaz egon gela oraintxe bertan! Maripurtzi! Zergatik, lana besterik ez dugu egitenetan askatu gara. Lana, zer uste duzu ba, horretarako zaude hemen etxeko lanak egiteko eta zuren basora eramateko. Naskatuta nago ja! Lana besterik ez digu bilatzen atxozar horrek. Berdia da, nazka eginda nago. Nire bai. Eta zergatik ez dugu aitarekin egiten, bere lagunduko dugu. Ongi da. Aita, zatoz! Zer duzue? Zurekin etorri nahi dugu. Bai, aita, nazka eginda gaude, atxozar horrek kapritxoekin. Lana besterik ez dugu egiten, eta bera ez dago nizkozik. Bere ustez, dena gaizki egiten dugu, eta egindakoa ez dago sekulas. Izan ezazek azintzia pixka. Ez, aita, ez irut gehiago eraman, kitio, ni basora noa. Ez zurekin noa. Ez danik ere, zaita. Baina amabatearekin itzegi barko duzu, jarrera alda dezan. Saiatuko nahi, bai, saiatuko nahi. Hau abandonatu ditago, arriskurik gabe bizko gara hemen. Bueno, guazen egin inguruak miatzera. Azkenean zenide guztiak elkarekin, bai? Azken momentuan dagoela hemen. Ui, mozea daukat. Guazen... Zerbait jaten dugu. Nik ekarri dugu nahi pixka bai. Es que pone coches. Vale, pues dile que entre. Lasai, ez zaitez iztutu, nik ez iztut eta ez dela egingo. Alderantziz, laguntza esken Sordin txiki nahi, basoko sordinaren alaba. Amino gaitze xarrara da,
nagoera bat baldintza. Horren bertzen zaitu zegoela darria zauden. Aizu mesedez geldi nahitek ez du ezin. Nire izan taixela baina nire nahiak galdetu gortzen dintzen. Kaixo, gara duzute? Bai, asko. Zuen eskatu hori. Hau, gasoan egin dudan lagun bada. Bera ma, uletxe. Eta hori, aldo galdetu gurekin egiten? Vale. Eta una maikutzen, venga. Hau gintzaizu, Uraren bilatuan. Nire nute dago sorgin txikitxaro hori. Rapatzen badut. Eta txikitu egingo dut. Begiratu da zabiltzak! Barkatu. Non zara zugu? Ni basoko sorgina naiz. Eta nire labaren bilan ator. Zein sorgin txiki? Eske nik ez den ezagutzen. Bakarrik eske sorgin txiki. Berdin dion. Notizatu egingo dizu. Hori da, txia. Maripurtzin? Ui? Zer gertatzen zaizu? Hau nire amaren gauza izan da, nizien datuko dut. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Maripurtzin, ondo zaude? Bai? Bueno, eseri hemen. Bueno, urrena etortzen denelako zerbait izan beharko dugu, ezta? A ver... badaki, horko sarea erabiliko dugu. Eta etortzean harrapatu egingo dugu. Edo nahi behia, bai. Bueno. Eskuratua. Hor dago sorgina! Harrapatu dugu! Hau merezio daukazu, horren zikala izatea. Hau gelditzeko zein berdetu, Hau baitala, sorgina! Sorgina pirulina erantza gainean, Ipurdia zikina kapela buruan. Sorgina, ipurdia zikina. Gustuko dut, ditugu denon batera.
Zorrina pirulina erratza gainean, ipurdia zikina kapela buruan. Zorrina, zorrina, ipurdia zikina, erdela zarazu, erdela zarazu. Orain bai.